bueno, idazki saio hasi aurretik egun eraketa txiki bat. Etxeko aurreketa dagokionez. Bai? Geratuta une honetan. Bai. Sarrutetik arantzadikoak etxera. Hasiera lurra altxatzen. Bai? Lurra berritzeko, da zakiz zer da. Mezuren bat edo. Odan, sartu dira arantzadikoak. Bai, gorpuren bat edo ez? Ez. Arrastuek. Idazkinen bat eta hori deszifratu arte. Etxe politxero zizue. Bueno, etxe zarra, historia duna. Hori, kontua da, argitze duten arte, deszifratze duten arte, ze jartzen duen hor. Ezin dut sartu. Itxita dago, anari gira, eta aditu batan, eta beste hemen. Eskeni date bitartean, kobazulo bat. Nahi bagutan, etorriztaian arantzadikoa, eta zen jot, zoritzarreku, kasu honetan. Ala tokatu da, datezela gure lehiakideak, pasagarrura, mesez. Zoritzarreku. Iratita maren. Betako miluzeko kamelinuen. Eta otorduak ere hemen, eta zuek txokoren bat. Dutxatu miluzen beti. Hori, niretzako txokoren bat edo daukazue? Bai, zutzako bai. Zuek lo non egite duzu, Zein? Zein ez, lo. Bai. Oian. Oian, bai. Txalo bero bat! Dio, bizi non bizarete zuek? Ni azte barren Gasteizen eta azte burutan dimen. Ados. Ni gara. Gurasoenera buelta, Hori da. aste buruetan, Bai. astean zehar... Non nahiago? Hombre, a ber, Bai, Gasteizen esan. hobeto, baina etxean daudan hainde. Pensiño kompletu, Anerra zer dio? Ni bakarrik etxean bizinez, así que... Ondo. Pentsio kompletua erabat? Bai. Zoragarri, horrek aukera gehiago ematen du, indarrak horrela ondo fokalizatu, eta guazen miluzera, ezta? Bai. Berriz ere, beratzigarren saioa. Oso ondo gainera. 2.400 pilatuta. Ondo? Ba, posik. Noski, jatetxea, zehaztu dugu, Aner? Ez, momentuz ez. Ondino Aipatzen zen duten, ez da, otordutxo bat, Bai. eta ja otordutxo hori, bat, Igual beste ondino maila batera pasa, igo da, eta... Baina oraindik lana dago egiteko hemen. Bai. Orduan esan dute itxaron. Gogori bai lanerako? Bai. Bai? Beti. Kusten da, Bo, kusten da. ondo lo eginda, bakoitza bere etxean, eta bar. Bai. Animo, bikote sorteon! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ainhoa, eta Maia ze moduz? Aurrekoen iritsi, finaltxu bat egin. Bai. Ondo. Lareunda berrogeita marreun eskuratu. Final ona, Ainhoa. Bai, nahiko ongi. Nahiko zorionek guzuek ere. Eta planak egiten hasteko, bueno, zeuen kalien dagoen ceramikako tailerrera. Izena emotera, Joan. Pasatu beharko zarete, ikusten haber prezioak eta... Bai, momentuz, tarifan berrita ez dago hau, ez da? Ez daukagu. Ez dakigu. Garesti ez izango. Ez, egunean bizi dira gainera. Ondo. Gogoratuko dugu pisokidea, Ainhoa. Bai, Gasteizen. bai, Ze ikasten zu. Euskal Filo. Eta Maia... Artaren historia. Artaren historia, zer artaren historia. Bai, Gogorra be bai gauzazko ikasi behar. bai, buruz bai. Buruz, Bai. baina oso Historia, ederra. dena da hor. Bai, artaren historia bereziki da holan buruz eta ikasteko, bai oso ederra. Entzun, saxofoia jotzezu. Orain ja ez. Baina badakizu. Artearen historian geratu da. Bai. Badakizu, saxofoi jotzaile izan dako, Ondo? Zenbat urtez edo? 10 urtez. 10 urtez? Ez dakit. Eta gero jo, etxean bakarrik edo talderen Ja batean? ez du jotzen ez. Osea, Baina- utzi nuen unibertsitatea asterakoan, eta ja Bai. hor dago armairoan gordeta. Baina aurretik bandaren bat edo zerbait edo... Bai, musika eskolan bandan, bai. Ados. Ondo? Niri pena ematen dit, Saxofoia jotzen jakin da, saxofoia hautsa jaten egotea. Karri? Karri? Ekarri? Orain pena sentitzen du berak orain. Bai, ekarri. Karri. Ainhoa, zuk eskiatu lehen. Bai, lehen bai. Orain ez? Ez, orain ja, bueno, batzutan, baina gutxitan. Bai. Eskiatzaile profesionala izan dakoa? Mendi eskia edo, esan dute... Iraupen eskia. Iraupen eskia. Guau, Ondo. bale. Bai. Bale, orduan Ainhoak sofritzen badaki eta gaur bai finalerako bidea Iraupena, egiteko prest. Iraupena Bai, bai. daude. No. Hau pasuek, ongi etorri. Eta gurean, estrenakoz, Irati Tamaren, Gabon, zer muzikete? Ondo. Ondo? Nondi gatoz? Ni azpeititik. Ni oi hartzunik. Eta elkartu gara non? Arrasaten. Arrasaten? Ondo? Horrela, erosetak egitera joan da, edo... Unibertsitatean. Unibertsitatean. Galdetu dit gainera, ze ikasten ari zarete eta? Antxo, etzen nuke guretuko. Ondo, Baina izena esan mesedez? Industria, diseinu eta produktu garapenerako ingenieritza. Ondo! Ondo? Zer dikotea, Ondo? Txalorik ez, antza, bueno, zakit. Lehenbizikoan esan duteta, bai ez da. Zemagarren mailan? Bigarrena. Ados. Aurten ikasten daia, karreraren izena zein den, ezta? Bai. Bigarren urtean ja barrenatu dugu, oso ondo? Gogorra?
Bueno, Pixkat. atatzi da, atatzi. Ari zarete. Bai, Ari zarete, pentsa, tarte bat ere atera baitu. Zuen miluzera etortzeko. Noren ekimen ez edo? Pixkat maren gehiago izan zen. Bai. Osa, bilago dezen goguekin, baina maren gehiago tirazun, ja, bai. Eta zeaz morekin, Maren? Ongi pasteani. Gehoia iratin asmoa. Ha, irati beste asmoa Desberdina zuen. dira. Irati ezator. Ongi pasatzera. Behi irabazti asko gustatzen zaite. Bai, zertzara, oso lehiakorra? Bastante. Ba, Baina huele, ondo bai. pasatzea, Ez, Betire vale. ondo pasatzea. Ezakua irabazizkero, irati? Ba, euskalo, baino bidaitxo bat, o... Ja. Bo, hasieran paskaitxo bat, afaitxo bat. Oso ondo? Eta gero Eta gero ja, asmoak, pues bueno. zakua irabaziko bagenu, aldatuko Bai. genituzke, ezta? Aixita aldean, eta, bueno, lanean ere ari zara irati, eredu duala edo. Bai, goizetan lanin eta atzalin unibertsitatea. Ondo. Zer da, hau, Bai, Eta, egune beteta. Maren, zu ere lanean tarteka bintzat? Bai, pixkat. Non? Izozkien da batian, Donostian. Buleo garren? Bai. Ondo. Zaporori guztokoena? Ez dakit, pistatxo asko gustatzen. Ez dut sekula probatu. Ba, Bai, bai. Ze beti ematen dit, pena pixka bat. Merezi du? Merezi. Bale, oso ondo, probatuko dugu. Zue probatu miluze. Zapore bikaina daukata, animo, Seguro. gozatu, ondo pasa. Ongi etorri ondo begiratu, hemen ikerketa eta garapena behar dobe, bai. Ah, noski, ingenieritza. Apurtxo bet. Bai. Zakuari ondo begiratu be bai, daldala eskuratu. Miluzeko zakuan gaur, 7.600. Ona! Klari, Ondo, ikain, izazkiratu bai. izozki batzuk osonak salon. Ara egin garromen dute ikasketa bidaia, artearen historia ikastera, eta Bai, zerbait edo. hau pasalau, Apa, bila ona, eskerrik asko Opa! duzeratik. Egon izela. Irati Maren, zeuek hasi hemen kartako anatzen gaur, potokumeak triboren berbak edo ikusi makusi zeuentzat. Bai, ikusi makusi. Zuntzat ikusi makusi. Bai. Joanetan errentzat, Potxokumeak. Ondo? ondo? Ainhoa eta Maia, triboren berroekin. Ole. Ondo? Ba bertxotan hasiko gara. Txirritatxo, ia zer dakarren. Bai. Sare sozialen mundu bat hori. Bueno, ari da pixkana gauztu dut, Bueno. ezta? Fronteak zabaltzen, esan digute. Dena auka egiteko, berak. Joanan Esparru hortan. errebiltza zuia sare sozialak eta. Bai. Asko, Ninaz erdi Instagramer. Erdi, eh? Beha lagunentzat bakarrik, Ah, bale. Bai. Eta ze falta zaizu Instagramer erabateko izateko? Ez que kritika asko, honin part. Ah, bai. Bai, bai. Zer dituzu ikusle konsumitzaile zorrotzak? Bai, Haterrak. Bueno. bai. Eta bestela, zer dako zu zabaldu barik edo... Bai, oza, pribaue bakarrik Eta lagun. ze eskintzen duzu hor? Ba, astero publikazio bat. Publikazio bat... Zeran joan da nire bizitza eta... Ados, pertsonala. Bai. Blog moduko bat, ondo. Ondo. Mira. Ba, etorri zan txirritatxo eta miluzen eta bertso dana jasmatu nuen. Bau da Mira, esaterako, aurrerapena, ondo. Joanen Zuen berbakoinak, Instagram kontua egin, Nuen, modernoa, Izateko. oraindik ez dut ondo, ulertu, zer egin hau, Osatzeko. edukia igotzen hasi, naiz. ingurua, Osatzeko. txirrilaro gehi daukat, Izena. diotxut ni. Jarraitzeko. Saiatu naiz, Bueno, Ezin neutraltasunari eutxi, bertsoa zu botatzen duzunean ere. Poto bat hor. Bakarra, Hortxe izango da, bai, behira. Naiontzen bikain, 70 puntu. Joan eta errentzat. oso Zondo? Ainhoa Maia, triboaren berbak. Erne, miluzen badaukaguta Maps aplikazio berezi bat. Izan du matxura bat eta leku izenak nahastu ditu beste kontu batzuekin. Hau etxe berbak. Eta denbora Ainhoa, diarrea bortzirietan. Golereta. Diarrea bortzirietan. Barrika. Mesedez, diarrea bortzirietan, Berakoa. hori bai. Beldurrezko zinema errenterian. Ainhoa, Angelu. Ez. Diarrea bortzirietan. Berakoa. Do. Beldurrezko zinema errenterian. Andoain. Diarrea bortzirietan. Berakoa. Beldurrezko zinema errenterian. Golereta. Gore, noski, bai. Izkina, Lapurdiko kostaldean. Angelu. Angelu. Debalde, Buruntzaldean. Barrika. Ez. Diarrea bortzirietan. Berakoa. Beldurrezko zinema errenterian. Gogorereta. Izkina, Lapurdiko kostaldean. Angelu. Debalde, Buruntzaldean. Azparne. Diarrea bortzirietan. Ainhoa. Berakoa. Beldurrezko zinema errenterian.
Horereta. Izkina Lapurdiko kostaldean? Bebalde Andoain. Andoan. Andoain. 2, 20, puntu, ondo. Eta hula polita zen, Bai. Irati Tamaren ikusi alde batetik eta zinemara joango gara bestetik. Zegoen gustuko zinemara joatea? Bai. Ba, adi, batetik 8 etxin be adi. Freskagarria, krispetak, proiektorea, pantalla, besaulkia, 3D betaurrekoak, sarrerak, kartelak. Kartelak, Irati. 8. Krispetak, 2. sarrerak, 3. 3D betaurrekoak, 7. pantalla, 4. proiektorea, 3. freskagarria, 1. besaulkia, 6. kartelak, 8. krispetak, 4. sarrerak, 7. 3D betaurrekoak, 6. pantalla, 4. proiektorea, 3. freskagarria, 1. besaulkia, 5. kartelak, 8. krispetak, apazuek! Ondo! Lehenbiziko proba, Zema puntu? 100. Ingeniariak, da hori, puntu, ondo. Bai. Joanean hasi garata, segi egin behar. Bueno, ez da egin behar, gogotxu. Imintziok egiteko. Hombre. Hartu lekua mesez, Ainhoa eta Maia bestaldean. Otxagabia taxoaren puntu premia, beraz. Ez dutu, demora. Gidatu, kotxea. Bueno, eta? Martxa aldatu. Zertan ari da? Aparkatzen. Bai. Auto aparkatu. Baratza. Zua auspotu. Bueno, ez. Suhiltzailea. Bai, suhiltzailea, bai. Tximeleta. Eulia... Aner, begiratu bestela. Zu hau. Bai. Hor, gozen. Euliari... Eulia. Rolak banatu, bai. Ninor. Ba, isilik, Eulia... Ondo, ondo joan. Dragoia. Oianean, zaude. Hortxe dago, Bai. Inurria. Ez. Txori txikia. Ez. Marigorringoa. Ez. Ea, fantasia pixka bat. Ikote. Pertsonaia batzuk. Ai. Peter Pan eta Txilintxo. Hartu lekuen. Taner bidatu da, Peter Pan norma. Nola? Ez, bai, espate bateaz. Ondo, hasieran Ondo, probatu bai, duzue ondo. rolak era batera banatuta, gero ez du sentitzen personaia hon niretzat. Beste zerbait eskatzen digor putzak. Bueno. Bueno, beste biak bai, ondo. Ikusteko puntu. polita, bai. Ondo. Ainhoa, Maia, zuek ere prest antzerki pixka bat egiteko, ezta? Bai. Goazen ba, Irati Tamaren bestaldean. Ondo, hasi gara, segi hortan. A ver. Hortxe, 3 kontzeptuak, denbora. Baina. Askoran. Ondo. Ondo. Bai, ezkora, bai. Bai? Zerbait? Donutxa. Ez? Zukaldau. Apa, Maia. Maie. Nola egiten da, Maia? Maia jarri, Ai, ez? karta banatu, Ez. zatitu, Egurra. Egur pusketak. Ez. Arbola. Moztu motoserra. Ez. Bestera batera, Maia, edo? Ez? Brr. Hirugarrena. Ladriluk. Ez. Bueno, arrantzan, ondo. sagarra, Zagarra. arkuakin Tiro al arco. sagarra. Arku. Bueno, Arku. elementuak dira. Bat da, Bai, arkua. bai, eta bestea? Zagarra buruan duena. Faltekan zaigu, bai, gazpizka bat amaiera. Bai. Arkularia, jaurtitzeko prest, sagarra buruan duela bestea, bestaldean. Tetrisera ez du jokatu. Amaiak. Tetris, bai, hasi gara jolas batetik, Bai. gero... Bueno, Nona izango mana iziozetara engantzatuta. Tetris. Tetrisera, lehen tabernatan egoten zen makini. Bai, Tin, ta, ta, Hogeita tan, bospezera, ta, ta, bueno, tan, espaldiko ta, ta, kontu, tan. bai. Eta orduan zen, ametxetan Tetriseko pieza danak enkaja. Gu gara, bagara Bai. pixka bat Tetriseko
Eta ez da. Bueno, Ondo. bat, bakarra, ogaina puntu. Zer dugu, Tetrisean? Bai. Badau. Egongo, ez da, ba. Telefonun egongo. Bai, leku vale. guztietan. Iratimaren, Tetrisa edo imintzioak? Imizioak igual hobeto. Ba, hartu lekua, jonean erbezaldean, horixe dago gainera, beraz, hobe. Hirugarren erronda, hirukorik ez momentuz, ia iristen den. Debora! Aba, Mari. Uger, Ondo. itxosoan. Uger, braza. Bai, ez, eta? Uger, submarinoa. Ez. Urpekaria. Ez, bueno, venga, Uger. Itxasoan. Ondo, eta? Eta itosara. Eta? Itosara eta salbatu otzu, Bai. Sokorrista. Soloslea, ondo! Ondo. Agine garbitu. Arrantza garbitu. Pasta. Bai, horzetako pasta. Hori zer da. Sague. Ez. Arrantzatu. Bueno, Arrantzalein. teknikoki... Aiandotzu. Arrantzaleak, marrazo aianda barrantzalea. Ez. Ez. Leoia. Aiztaria. Aiztaria, leoia. Tigrea. Non gaude? Hipopotamoa. Ez, non gaude? Itxasoan. Bueno. Eta? Baina, zuzer. Zer? Barea. Ez da marrazoa? Ez. Orka. Izurdea. Orka eta? Orka eta aiztaria. Orka? Eta arrantzalea. Ez? Foka, jaten, eizatzen. Algo lekue. Behar genuen orka bat, foka bat izatzen, baina hau jarri dute orka kirola izan egiten, edo arpoita guzti. Orkak erabiltzen du, ahoa, besterik gabe, edo, ezta? Bai, ni daki gala. Bai. Bueno. Ondo, bi. Saiatu Berbaina gara. puntu, ondo. Eroglifiko batzuk, datoz orain. Joanen zer? Bueno, arkura apuntatu zen da eroglio zen badakizu, Baina bera... Arkura. Eta sagarrarekin hor. Katue. Bai, Ondo da. katuri jartzen zo eta tak, beti. Bai? Bai, begi batekin, tak, tak. Beti Kristalezko katuari. begi betako da. Joanen asmatu danak, espada Animo, arkua animo, etorri badi. bai. Lehenengo eroglifikoa denpora. Zurea izango da. Kafe. Kafesne. Ez. Utsa. Ez. Ebakia. Bai. Ebakia. Bakirea. Erabakia. Bikain. Ikusi egin dugu gainera Tetrisen modun piezak nola atera diran. Baita. Ebakia erik ez, eta bakia nora doa? Ba, erabakia. Ondo. Erabakiak hartzen eta ona zarete? Bai. Batzutan, batzutan. Garrantzitsua da bizitzen, Ez da? Onak izatie Bai, erabakiak bai. hartzen. Gero ja, ona edo txarra bada, Hartu behintzat. ondo. Beti hartu. Bigarren eroglifikoa denpora. Solasaldian egin genituen. Bai. Aitxiro. Marko. Bai. Marko. Amarkotu. Amarkotu. Markotu. Amarkotu. Amarkotu. Tu Markon. Amarkotu. Tu Markon, ez? Bestera batera? Amarkontu. Bai. Amarkontu. Vale, bai. Solasaldia. Markon, ikusten dugu tu hori. Amarkontu. Oso ondo. Eta biderramar? Eun puntu, oso ondo bikote. Oso ondo. Ainhoa Maia, zer ditan? Bestien eroglifikoekin? Zebuenak asmatu eta listo? Hau pasuek, lehenengoa, denpora. Nire telebista ez da... Bai. Karratua. Bai, oso ondo. Katua silabaka banatuta, ka, eta tartien raia inkoa. Ra-tu-a, karratua, oso ondo. Lauki zuzena edo izango da telebista. Ondia daukazu? Niko ez bereziki. Ni nahiko ondia daukat, Ez. Gu agertzen hasita ja. Ez, zuri pasate batzu, Zer? zure gongeli oso handizera. Hori egia da. Orduan behatzu. Niri oso txikitxue da. Orain, eta behar liburuek duzu, eta parak, eta ados. orduen sofa oso aurrien jarrita orduen. Bai. Bueno, arantzadiko akordado emitartean, telebistarik ez. Bai. Ondo, katu politxe hori, Oso? Lo, ondo. Ainhoa Maia bigarrena, denpora. Zikin, utzi duzu? Hasi, Bainua. gertu, osatu? Bainu gela. Bai. Ondo, Oia, zen, baba bat, eta zaila ez erremen. Ba erdia, eta nugela da. Nugela, bai. Nugela, Itzetik ikusten orzera da. dara bilgun kontzeptu da. Ikusten da nugela. Erosi dala. txampua Bai, eta nugela, mesez. Ondo, bikote, eun puntu, oso ondo. Egia. Zaila, Zaila, zer da. saiatuta.
Bakoitzaren irudimena, da. Noski, eta ingenieritza eta garapena, eta... Iratimaren onak izan beharko. A ver. Hieroglifikoetan. Ondo zuena badan berrikuntza, bizitzan? Lehenengo hieroglifikoa, denpara. Nire aitonaren antza dauka. Bai. Bizarra. Bizarrak. Ez. Osatu. Bizar. Izarrak. Bizar, nire aitonaren antza dauka. Nolakoa? Bilobak. Bikoteak. Bi, eta gero ingultzo ezberdinak daude. Guk zer nahi dugu? Izardunak. Bi izardunak, bizardunak. Hortxe. Garapen puntu bat zaldetzen zen. Bai, bizarra iritsi gareta. Broma mai, Bigarrena bai, denpora. Egoaldean dago, hasi irakurtzen, bai. Tutera. Bai. Ondo. Tu? Zera. Zu? Badakizu txistu bataten? Bai, zute egiten, Bai, badakizu. Nik ez dakit. Zakizu? Ez? Ez dakit? Tuf, ez dakit? Zakizu eroglifikotakoa, zailik. Tarteka, bueno, 50 puntu. No? Orain tu, behar dugu, entzun behar dugu Miluzeko eskuaren... Itxaron, zer da? Horrela egin, Ados? Miluzeko eskuaren deia darra, guazen. Hau pasuek! Listo? Kontuz! Ja, kontuz! Aurra! Bueno. Ondo! Adarra maileguan daukagu San Telmo museotik. 12. mendeko adar bat, kontuz mesede? Bilagonago. Ondo? Bai. Zaindu adarra, mesede. Zaindu adarrak. Eta zaindu. Joane Aner, lehenbiziko eskua. Berriro kontatu behar duzu historio hori. Ze animaliak irudikatzen du Aries zodiakoko zeinua. Akerrak, zezenak, hauntzak edo ariak. Aria. Aries. Ondo. Aritoak. Aritoa. Okala. Aritoarena. Eta entzun? Bueno, ze hitz estali dugu untza taldearen deabrua gara kantuan. Bai? Maskarekin. Deabrua gara. Ondo, bokala. Segi balanean. Hauetako zer ezagutzen dugu gentil harri. Izenez? Errota harria, obeliskoa, triku harria edo moaia. Trikuarria. Ondo. Bikain. Ene batzuk, bokala? Horrera? Bai. Entzun? Epa. Epa. Que tú estés loca por mí. Oh, no. Extraño que tú estés loca por mí. Zaitazo pilotesena, kantu hau. Nola du izena entzun dugun taldeak? Flying, burning, climbing, crying. Ez behar da... Bai? Burning. Burning. Ondo. ¿Qué hace una Chica como tú. Bokala. Bokala? Eta? Alegintzeko aukera bintzat, bai? Berriro kontatu behar duzu historio hori? Edo? Bale, baina? Bale. Bai? Moskorra dabil beti kontu bera kontatzen. Batzuk. Tarteka? Batzuk bai. Bueno. Oso no, komo dina! Joanetan errentzat. Eta gure kasua. Eta gure kasua. Nola ba? Bigarren eskua. Egin noa maia ezaguna izango da, eutxe abantailari. Noiztik etzara libratu? Nola deitzen zaio erbi, untxi, uso edo eperrak bezalako animaliak eizatzeari? Eizatxoa, eiza xea, eiza txipia, zomorro eiza. Eiza xea. Oso ondo.
Bokala? A. Basorrostu belarriak adimentsu dator bertsio batekin. Kantazak euskalduna, kantazak Benetan? irerria, kantazak euskalduna, irea berria. Guau! Ba, Pantxo eta Peio, Maiz eta Ixiar, ala hitz eta Maider eta Zuta Garraukeren artean. Pantxo eta Peio. Kantazak euskalduna, kantazak irerria, kantazak euskalduna, irea berria. Kumbia estiloan. Bai, gero originala entzun da... Ba, goratu. Berria goratzeko. Noski ba. Eta bokala? Bokala? Mundialak Pantxo eta Ba. Peio, Aurrera. Hauetako nor bilakatu digu tatuajedun adimentsuk. Joseba Usabiaga, Agus Barandiaran, Mikel Elizegi, Jos Berasategi. Mikel Bai, Elizegi. bai. Bera da, bai. Iguala? Eta bokala. I. Daurrera eta musika gehiago. And you got me like a what you want from me. And try. Ban horrentzun dugu kantuan. Adele, Amy Winehouse, Lana del Rey, Rihanna. Rihanna. Ondo. Ondo? Bokala? I. Osea, ez barkatu. O. Hobeto. Noiztik etxara libratu, saiakera edo azken erronda. Saiakera. Saiatuko gara, bai. Bota. Batzuetan tripako mina da, kaka ez, egina. Ezina, ekinez. Egina. Togoina. Zaino bat amaia ezak. Ondo. Ondo. Beste taldeak fina aritu dirata, Iratimaren. Beste hain beste zuek. Espero. Hau xirugarren eskua. Aspirina bat hartuko dut. Hauetako zein beste izenekin ezagutzen da, kaikua, artzaina, txistularia, arrantzalea edo mendigo izalea. Artzaina. Arantzalea. Mendigo izalea. Itu, neki, Jos? Bokala? A. Iratimaren, noren bertsioa sortu digu adimentsuk. Zuzenean? Bai, nik uste baiet. Glaukoma. Bai, ez da? Mozorroi gabe. Ondo. Labe. Bokala? I. Sona glaukoma, Benetan, Ba, ez dakit. Ez dakit. Pantxorak ama? Bai, ez dut entzun askorik. Merezidu, benetan. Bai, ez dut entzun askorik. Merezidu, Aurrera. Nor da argaziko kuadroaren egilea? Dali, Van Gogh, Munch edo Picasso. Van Gogh. Bokala? O. Ari gara pixkanaka, segi hortan, entzun? Zesa nahi du, chandelier hitzak, egutegia, aldagailua, errotuladorea edo gandera hilua. Gandera hilua. Hori? Hori. Bai? Bokala? Aspirina bat hartuko dut. Aspirina ez, komodina jokoan. Ez? Bazken errondara. Bai. Bila honakoak erne, Nola du izena Portaventurako argazkiko atrakzioak? Dragon Khan, Furious Bako, Shambhala edo Tutuki Splash? Shambhala. Shambhala. Izan zara bertan? Bai. Bizkorre? Bai. Bokala... Falta da? Bai. Begira, aspirina bat hartuko dut.
Ego haize zakarra, buruko min kaskarra. Buruko? Hau batzuek! Vamos, komodina. Tondo. Upa! Markagailuak oso berdinduta Bai. ari danok. 350 komodina, Joanek eta Nebrek, Ainhoa Amaia 310 komodina, 330 iratik eta Marenek eta komodina. Jupa, ezin dautxik egin. Hortxe, hiru taldeak. Lehenengo errondan, Joan Aner, zeure kasita, Gipuzkoan jaioak dira. Arantxa Urreta Bizkaia, Arantxa Quiroga, Arantxa Tapia, Arantxa Atutxa, Arantxa Gurmendi, Arantxa Iturbe, Arantxa Orbegozo, Arantxa Bifidoa, Arantxa Moñuz, Arantxa Ibarra, Arantxa Madariaga. Zaitik. Arantxa Iturbe. Alegiarra. Ainhoa Amaia. Arantxa Ibarra. Gerniken jaio. Iratimaren. Arantxa Tapia. Astigarragan jaioa. Arantxa Gurmendi. Donostiako Partezarrean jaio zen. Iratimaren. Arantxa Atutxa. Bilbotarra. A ver, zen me kontu. Joan Aner. Arantxa Madariaga. Tolosarra. Planto egiteko aukera, 40 puntu edo jarraitu. Esango bestat? Bat dau, ez dana... Seguido. Ba, ez? Bai, Planta ez, venga. ez. Bota. Arantxa Orbegozo. Txitxi Orbegozo. Zer? Ja, seguido inbegu, ez? Tolosarra, Bai. bai. Vale. Arantxa Moñux. Donostiarra. Bat, falta jatxo. Arantxa Urreta Bizkaia. Urreta Bizkaia. Idazle Donostiarra. Venga, azkena. Komodina. Bai. Han erregautzi hau badakin nik. Hau, bai. Arantza Quiroga. Irunen jaioa, emarretan puntu. Bigarren erronda, haupa Ainhoa Amaia zeuk hasiko zareten. Jakin nahi duguna bigarren errondan, harri jasotzaileak dira. Karmele Gizasola, Maider Runda, Aimar Irigoyen, Gorka Gurutzeta, Maialen Txorraut, Udan Eustolaza, Initze Zumeta, Mieltxo Saralegi, Maili Gezala, Paulo Aspiazu, Iñaki Perurena. Iñaki Perurena. Ezagunenetakoa. Iratimaren, Ainitze Zumeta. 2008an Euskal Herriko txapelduna. Paulo Aspiazu. Joan Aner, Bai, hasi bere xamartua. Ainhoa Amaia, Mieltxo Saralegi. Mito bat hau. errekorra berana da ondino, ez da? 329, bai. Bai. Iratimaren, Aimar Irigoyen. Oso ezaguna hau ere. Eski. Joan Udane Aner, Ostolaza. 19 urte besterik ez, Erne? Maialen Txorraut. Piragua eta aurrea eta... Piraguista. Iratimaren, Gorka Gurutzeta. Atletikeko jokalari hau berriz. Joan Aner, Maili Gezala. Maili Gezalaga. Bo, planto de osatu. Osatu. Karmele Gizasola. oso ezaguna. Milu zen ere izan zen. Ondo. Egun da berri eta puntu. Hirugarren erronda erabakiorra. Iratimaren zeure kasita, Jupiterren sateliteak dira. Io, Ia, Europa, Metis, Torto, Alf, Tebe, Amaltea, Kalisto, Ersa, Leda. Metis. Bai, Amaltea. Kalisto. Zondo, Kalisto ezaguna da. Galileik aurkitua, bai. Zuko esan. Lau ilargi Galilea dauz. Iratimaren, Io.
Hau ere berak aurkitu zuen ba. Euren artean, bidea. Alf. Telesail batzen hau, estarra urtar bat, eta... Ainhoa Maia. Ersa. Ondo. Irati Maren. Komodina. Ainhoa Maia. Europa. Europan espezio bat. Europan ure da. Eta orain ikartzen joan dira Europa. Azken zuzena Irati Maren. Komodin gabe. TV. Eta... TV. Eta... TV! Iraupena honen arabera. TV, zuzena da, 150 puntu! Urrezko puntuak! Eta markagailuak dela gerak egira 670 Arantza Zigoten, Otsagaria eta Zoare 310, Azpeite Oiartzun 480. Hortxe izan gara ba, azken segundora arte borrokan eta bizirik. Ainhoa eta Maia baina hause bigarna azken miluzeko saioa. Zer moduz? Oso gustora. Egia esan, izan da ibilbide laburra baina oparoa, Bai. Aurreko saioan finala jokatuta, final oso ona jokatuta. 450 euro zuena dituzue. Zeramika bai, otorritxo bat ere bai, ez da? Bai. Eta Gasteizik noski, 6.000 luze izaten, Eskerrik Gurekin bat asko, egiten. Ainhoa Maia, bazuek. Aurrera miluzen, finalerditan eta sokatiran, 5 eta zutunik. 9. saioa ondo sinatuta joan eta nertxalo ero bat mesedez. Ondo ari gara, Eutxita eutxi, iritsi berriak ere pozik, Irati Maren. Bai, guztua, oso pozik. Izan dugu ingenieritza, garapena, diseinua, gogoa ere bai, eta abildadea azken segundora arte, Bai, justu. Orain zer datorren? Sokatira. Prest? Bai. Etxean eta aritzuzarete pixka bat... Bai, zeuze. Bueno, A ber, bali. lagungarria balitz komeni bizkorra eta zuzen erantzutea. Ados? Hori jakinda, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua eta guazen sokatirara. Demora, ze kirol disiplinatan aritzen da Pello Bilbao? Bizikletan. Txirrendularitan, bai. Zein musika instrumentu mota da hanga. Aizeskoa. Perkusioa. Buruko ze ataletan eragiten du sinusitis gaixotasunak. Sudurrean. Gipuzkoako zein udalerritako aldizkaria da Noaua. Urolako zagu. Usurbil. Jarraitu atxotitza. Elur urte, gari... Paso. Urte. Zema dragoi bola behar dira Shenlong dragoiari laguntza eskatzeko? Zazpi. Kostaldeko zein herritan dago Arrantzaleen museoa? Bermeo. Zein da Dwayne Johnson aktorearen izen artistikoa? La Roca. The Rock, bai. Eta ze izen du Marte Lasarte taldeko abeslariak? Pello. Pello Armenariz, bai, ondo. Zema da, 78 zatibi? 39. 39, bai. Eta zenbat hanka ditu Amona Mantangorriak? 6 ditu. Jatorriz norena da It's a man's world, abesti ezaguna? David Bowie. James Brown. Zenbat minutu ditu Durangon egiten den musika jaialdiaren izenburuak? 40. Ezpeletako ze produktu gastronomiko da famatua? Gaztaia. Piperra. Zein zen maitasuna eta edertasunaren greziar jainkoa? Afrodita. Zenbat urte egon zen Nelson Mandela kartzelaratua? 10. 27. Ze itxasok bustitzen du Saturrarango hondartza? Kantabrikoa. Kantauri itxasoak. Ze jai ospatzen da Arrasaten urriko lehen ostiralean? Maritxuek. Zondo. Zein euskal lurraldetan du egoitza nagusia gure irratia irratikateak? Gipuzkoa. Lapurdin, nola du izena Homer Simpsonen lagun tabernariak? Mou Sislak, ondo. Eta zein herrialdetan daude Moai deituriko arrizko estatuak? Paso. Txilen daude. Zenbat izki daude 19 hitzean? 4. 9 daude. Ze esan nahi du italierazko buongiorno hitzak? Egunon. Egunon.
Ze kiroletan erabiltzen da gehien bat gri-gri materiala? Eskalada. Eskaladan. Ze divisa erabiltzen da Errusian? Paso. Errubloa. Zein koloretakoa da ondu gabeko plata? Iñaki Maren oso sokatirona ikusi du. Eutsi diogu, Eusten Bai, bitaldiek bai. ederto. Denpora agortu da. Zer moduz, neskat? Gustoa, ondo. Ondo. Ondo hasita. Bai, ondo hasita. Eta Eski ba? programa oso eginda. Sokatiran be eusten eta. Ondo, Maren? Bai, songi. Urrengorako indartxu, Bai, bai. Irati, hau ba, placer bat. Oikote! Aner eta Joane! Dejoan daizela, Eskerrik asko. Finalean gara berriz. Bai. Sokak ondo estutu. Bai. Grigriak ere erabili ditugu, eskaladan aurrera egin. Eta hemen gara, 9. saioa, beste final bat, 2.400 euro. Momentuz pilatuak. Oso ondo? Gehiago nahi? Hombre, Hombre. beti. Ze, helduko gara, Zer? Helduko gara. Zakua irabazizkero, 10 mitara, Bueno, Txarto, Bost digita. Ah, Bai. Bai? Gaur, zakuan jokoan, 7.650 euro. Bai, horixe. helburua betetzen. Pizkanaka, publikoaren lagune. Bai. Bai. Nondik? Mendik, ondotik. Bilabona. Ondo, bilagonatik bai! Zerto! Etxekoen nondik? Leku guztietatik, noski ba. Euskal Herri osotik. Diasporatik ere, bai. Euskal Diasporatik egongo da, Bai, baten bai, bat. bai. Ba, aplikazioarekin Eski? bat Egin egiteko bat momentua. Ondo. Aner Joane, musika sale? Bai. Bai. Disko bat zeure kutxun edana, Aner. Buelta asko eman dizkiezuna. Inflazoinoak igual. Berri txarrak. Ah, bitu. Joane? Ba, seguramente gatiu. Ondo? Oinez bai alen bai. Esango zenuke, Aner, estudioko talde horren lehen diskoa dala? Edo disko bakarra? Herri txarrakena, alegia. Ez. Ez. Badituzte beste asko. Bai. Joane, gatibu, ze esango zenuke? Estudioko lan luze bakarra daukala? Ez. Bai agertzen dien. Aner Joane sorteon. Estudioko lan luze bakarra duten bakarlari edo taldeak dira. Denbora. Bulpes. Bai edo ez? Claro, hori ez da jo. Ez esan nuke. Jeff Buckley. Ez da inola. Bai, Sally Bobo. bai. Joy Division. Ez. Katamalo. Ez. Baideko salbumek. Lauryn Hill. Ez da inordan. Kuraya. Kuraiak deko bat baino gehiago. Bai. Bai. Amy Winehouse. Horrek bai dekoz gehiago. Aizea. Ez da inordan. Bai. Nero gino zer alde. The Last. Non bai. Ez da inordan. Sex Pistols. Bariketa. Bost. Egin eta gero, postakatz. Zamalo? Ez? Estudioko lan luze bakarra duten bakarlari edo taldeak Igual, dira. hau ez da zituten. Hori zer ba? Ezin man, zin beguz bost. Iru? Bueno, hola, Pasau iztego. baietzaren za? Zein, ez? zein guruzu. Jeff, oza, Hori aukintego ja. Bulpes. Ez dut uste, Hori... Ez da ingitzi hemen. Sortzi, bale, hori giruek, Ziakak. aldrebez. Pasau, hau Jeff, Zeintzuk zirean, Delas Delas, eta Katamole ona. Bale, beste iru. hau ona, Bai, bai. bale. Kuraya, Baina. bai. Eta Sex Gehiago, Pistols, hau gehiago, badakizu? Hau Bai, badakizu? bai, eta gure Fijo. bai. Beha, ez que ez da Bai. gitzen betek esan. Bueno, zu Bueno, pasau vale. gehiago, tío. Inbeu zera sako. Vale. A ver, inboku baiestatu. 20 segundo, Deko. Ja. Venga, baiestatu ya. Alako. Ai, ama. Zeiakatz? Vale, a ver. Ah, bona. Venga, ziereko taupade ikasu egin. Vale. Kuraya esan dugu ezetz. Kuraiak Katamalo. Que no, horrik egon dia zieran hor. Hola, ze txarto. Bueno, Joanetan erdenpora, eta aurrezko galdera. 1977 urteragoaz, hauetako bik, 77koa dute debut lana. Nortzuk, denpora? A ver, Delas. nik esan nuke.
Kuraia eta gazteagoak. Bai. Orduen, delaz? Vale, Eta bakarlari bat edo Jeff edo... Jeff ibenen Bueno, Hamar markau segundo. delaz, markau. Delaz? Vale, eta? Jeff. Vale, gure guzu bai. Hacemos Txarto. Oso eskaz. Laketa gana basa. Ba, denpora etorri dekanera eta... Oin bai matrimonio. Anerri bilida Sex Pistol puntu batekin, ez da? Hey, Cristo! No future, esan du. Jeff Buckley, bai eskoren muan. Bai? Grace, maixulana plazaratuta 3 urtera hil baitzen, bai? Sex Pistols, bai eskoren muan, zuzena da? Never mind the bollocks. Disko historikoa. Hau, argitaratuta, bale. Sid Vicious eitzen da, 21 urtean hil zan, oso goiz. Pentsa. 27 beze, oso Eta goiz. bizi azkar. Ja, ba. The Last. Bai eskoren muan, bai? Liverpooleko taldea, izen bereko disko bakarratera. Eta akabo, disko horretan There She Goes, abesti famatua. Nahikoa. Aizea, ez eskoan. Euskal Herrira gatoz, bai? Txomin Artola eta Amaia Zubiria. Ibilbide laburra izan zuen folk taldeak, baina Aizea eta Ontz Gaua bi lanak argitaratu zituzten. Ja. Ez eskoren muan Zaldibogo, zuzena da? Michel Dukok gidatutako supertaldea. Basa Jaun eta Io bi lan luze plazaratu zituzten. Bulpes. Bai eskoren muan, zuzena da? Makumez osatutako euskal punk taldea, disko bakarra. Bertan, me gusta ser una zorra kantua. Ezimaztekoa? Katamalo. Gora eta bere ibili gara. Eta zeitan dugu dudan. Bai eskoren muan, disko bakarra Katamalok, zuzena da? Hortxe babostakatxak. Katamalok bi lan luze eta zuzeneko bat baditu plazaratuak. Joy Divisionek beste bi, Unknown Pleasures eta Closer. Kuraiak izen bereko debut homonimoa, lehian Esan duzue gainera. Bai, iluntasunari barre izenekoa eta Piztu da piztia epea. Amy Winehousek bi, Frank eta Back to Black. Eta Lauryn Hill behar genuen, hortxe, bakarrarekin. The Fugees, talde Bai. bakarlaria, gero bakarlaria. Hori da. Killing me softly. The Miseducation of Lauryn Hill. Bai. Izen horrekin, diskoa, bakarra. Bueno. 300 euro, Bueno, txarto ez. txarto ez. Hasi gara txarra bazizke. Eta 1000 bihurtzen bai asko zebeto. Bai, hombre. Anorta joane, 1977 urtera. Jotzeko proposamen egin dizuegu, urrezko galderan. 77an, ze bi taldek edo bakarlarik kaleratu zuten euren diskoa, debut lana. Aukeren artean, The Last. Zuzena da? Epa, uste, Sex Pistols eta Aizea. Ez da finalizinen izan akaso, bikote, baina ondo, kopuru interesarria, 2007 eurorekin, 10. saiora bidean, Aner Joane, bikain! Batez de hori, mi luze zinez inguratu. Zuek ez ziren, zer esanik